Ezer baino lehen, alboan ditudan kideak aurkeztuko ditut, Eskubian, Miren Aranguren, emagineko kidea eta parte hartze prozesuan buru belarri dabilen laguna, eta ezkerrean Maider Irisarri, gure gizarte zerbitzuetako gizarte langilea, bai. Bueno, askotan aipatu izan dugu bezala, aspalditik datorren krisia da zaintzarena, eta aspalditik ari da, hain justu, bai mugimendu feminista eta bai sektorea bera, zaintza eredua, zaintza lanak berrantolatu nahian, zaintza lanak irauli nahian, eta horretarako hausnarrean, lanean, baita ere proposamenak osatzen eta borrokan, ez? Pandemiak berak azaleratu besterik ez baidu egin, gaur egungo sistemak dituen hutsuneak, dituen arazoak, zaintza sostenatzeko. Zaintza baina askotan azpimarratu dugun bezala, funtsezkoa da bizitzaren existentziarako eta baita ere iraunkortasunerako, izan ere pandemian ikusi ahal izan dugu, guztiok ere pertsona zaurgarria garela, guztiok ere besteen laguntza eta zaintza behar dugula, pertsona interdependentea garela, eta denok ere behar dugula zainduak izan gure bizitzaren momentu zehatzetan, edo gure bizitzan zehar eta zaintzak beraz ez direla soilik gure bizitzaren etapa jakin batzuetan, izan bizitzaren hastapenean edo izan bizitzaren amaieran behar dugun zerbait, ez? Eta askotan esan dugu gaitzak, pandemiak berak, ez? Gure zaurgarritasun hori, gure kalteberatasun hori, ez? Begien aurrera ekarri gaituela, baina ikusi dugu ere nola adinekoak edo eta zaintza behar duten pertsonak nola zokoratu ditugun, ez? Azken batean denak bat eta berdinak bailiran bezala, denak haur eta menpeko, eta batez ere zer nahi duten eta zer behar duten esateko gauza ez balira bezala tratatu eta kudeatu delako, ez? Eta aldiz gu garbi daukagu eta prozesu honetan behin eta berriz azaleratu den eta mahaigaineratu den gakoetako bat hain justu hori izan da, babes gehigarri bat behar izateak ez duela esan nahi babes gabe direnik edota erabaki ezin dutenik, ez? Eta justu gure ustez hain zuzen hori da zaintza eredu bat birpentsatzen ari garen honetan, gako nagusietako bat, ez? Azken batean zaintza eredu berri batek lehentasuna eta erdigunean jarri behar dituelako pertsonaren nahiak, pertsona bakoitzaren lehentasunak eta erabakiak, ez? Eta guzti horri, eta hori ahalbidetuko lukeen arreta eredu bat, zaintza sare bat, edo zaintza ekosistema bat ditzen diogu, ez? Osatu behar dugu guzti hori bermatu eta ahalbidetu ahal izateko. Eta horretan, eragile ezberdinok daukagu funtzio nagusi bat, izan ere, zaintzek duten dimentsio handia da, dimentsio zabala duelako, esan daiteke zaintzaren berezitasun bat justu hori dela, ez? Zeharlerrotasuna edo guzti honetan zenbatek daukagun egitekoren bat edo funtzioren bat edo zereginen bat, ez? Izan familia, nagusiki familia izan dena, izan administrazioa edo estatua deitu nahi da bezala, baita merkatua eta baita ere gizarte zibilak berak, ez? Eta zaintzak ere modu ezberdinetan ere ematen dira, izan ordainduak, izan borondatez egiten dena, edo izan familiaren eremuan egiten den zaintza hori, ez? Eta beraz, guzti horrek adierazten du badaukagula erantzunkizun partekatu bat, izan familiak, izan administrazioak, izan komunitatea edo izan horretan aritzen diren enpresa ezberdinak ere. Guzti horretaz jardut dugu eta jarduten ari gara Usurbilen, 2 urte luze bai dira, ez? Gogo eta betean gaudela, bestelako zaintza eredu bat, ahalbidetuko lukeen ekosistema bat osatu nahian, tokiko ekosistema bat osatu nahian, Usurbilen lurralderatua eta Usurbilen errotua eta Usurbilgo beharrei eta realidadetik abiatzen den
ekosistema bat osatu nahian, eta lanketa horretan, justu modu kolektiboan ari gara egiten, eta ni uste hori dela egiten ari garen lanketan azpimarratu beharrekoa, ez? Elkarlana eta kolektiboki ari gerala hausnarketa honetan, ez? Prozesu hau abiatu genunean, askotan esan izan dut, ez? Hiru galdera nagusi jarri genituen mahai gainean, eta da nola zainduak izan nahi dugun, nola zaindu nahi dugun, eta horren arabera, ez? Zer eginkizun, bete behar edo egiteko pres gauden, bai erakundeo, kasu honetan Usurbilgo Udala, eta honetan ardura duten bestelako erakundeak ere, norbanako eta baita ere komunitateak, ez? Azken batean guztion elkarlana eta guztion egin beharrak ezinbestekoak direlako, ez? Eta zergaitik erronka hau, bistan da lehen aipatutako zaintza krisiaz haratago ulertzen dugulako 21. mendeko gizarte honek ekarri ditu berarekin erronka berrik, eta erronka horietako bat dudarik gabe zaintzaren gaia da. Eta erronka horri helduko badiogu, ezinbestekoa dira politika publiko ausartak eta batez ere begirada feminista batetik eraikitzen diren politika publiko ausartak, ez? Eta horregatik helburu horrekin esan bezala ari gara gure aletxoa jarri nahian Usurbilen, eta Usurbildik ere, eta bokazio hori ere badu lanketa guzti honek, ez? Gu jakitun gara nekez eragin dezakegula merkatuan, lan merkatuan, aleginduko gara, baina gure mugak ere baditugu horretan, baina arlo komunitarioan edo administratiboan bai eragin dezakeen eta eragin behar duen eredu berri bat martxan jarri nahi dugu justizia sozialean eta nola ez ongizate komunitarioan oinarriturikoa, ez? Zaintzaren arloari ertz asko ditu, erpin asko ditu, eta importantea da erpin guzti horiek aintzat hartzea eta erpin guzti horiek, begirada guzti horiek barne biltzea, eta esango nuke gai izan dela prozesu honetan zaintzari ikuspegi integral batetik begiratzeko, eta modu batez edo bestez begirada guzti horiek present izan daitezen gure prozesuan, eta ez bakarrik presente, baizik eta guztien iritziak eta ekarpenak biltzea, ez? Eta hala, gaur hemen bazaudete horietako batzuk, ez? Bai gure herrian zaintza zerbitzuak eskaintzen dituzuen enpresetako ordezkariak, guretzako ezinbesteko ekarpena ere prozesu honetan, edo zaintza lanetan aritzen diren profesionalak, bai zerbitzu ezberdinetan aritzen direnak, edo eta etxean lanean ari diren pertsonak, noski senideak, edo zaintza behar duten herrikideak, askotan uste dut gehiagitz egiten dugula haiei buruz, haiekin hitz egin ordez, eta uste dut importantea dela haien ahotsa eta iritziak, bizipenak, ekarpenak ere presente egotea, komunitatearen ordezkariak, ere mugimendu feministan aritzen diren personak eta erakundetako ordezkariak, ez? Zertan gauden une honetan? Parte hartze prozesua luze doa, baina bi fase edo izan ditu, alde batetik lehendabiziko fasean zaintzarekin zerikusia duten persona eta eragile guzti horiek egon dira ordezkatuak, talde eragile ditu diogun horretan, talde motor batean, eta talde motor horretan egin genuen hausnarketa bat, eta zer den zaintza, nola zaindu eta zainduak izan nahi dugun, horretarako gaur egun Usurbilen zer zerbitzu mota ditugun, zerbitzuen inguruko mapaketa bat egin genuen, eta baita ere irudikatu genuen, marraztu genuen, zer den zaintza ekosistema bat, zer den zaintza sare bat. Eta hor, ez dako asko atera ziren, esan dudan bezala gai honek ertz asko dituelako, arreta eredu berri bat eta zari garenean, zertaz ari garen ere eduki horiek ere gaineratu ziren, eta askotan igual abstratuan hitz egiten dugula dirudi, baina uste dut importantea direla gako edo ertz horiek ere mai gaineratzen. Ekosistema honen bokazio eta helburu nagusia da
benetan pertsonaren nahiak eta desioak erdigunean jartzea. Eta horretarako, importantea iruditzen zaigu ezinbestekoa da gaur egun fragmentatutako zaintza sistema batetik zaintzak modu integralean emango duen ibilbide osatuak eta koordinatuak eta personaren nahiei eta beharren egokitutako ibilbideak osatzea gai izatea, eta hori da jarri dugun helburu nagusia, soilik modu horretan lortuko degulako persona horrek bizitza duina bizitzan jarraitzea ez. Baita ere noski importantea lotura afektibotik, batez ere senideak persona horiek ere zaintzea prozesu guzti honetan. Ere begirada lehen esaten genuen bezala feminista eta baita ere antiarrazista bat barnebiltzea, izan ere zaintzen ekosistema berri bat eraiki nahi badugu, ezin dugulako egin herrikideak ditugun emakume nagusiki emakumeak, emakumeen eskubideen kaltetan egin, eta horregatik gure premisan hori emagin irakurri nion eta askotan aipatzen dut ez guztio daukagula zainduak izateko eskubidea, baino ez beste personen eskubideen kaltetan, eta uste dut hori ekarpen handi bat dela ez mugimendu feministatik egiten dena, eta uste dut ere hori oso presente izan behar dugula bestelako zaintza eredu bat osatu nahi badugu ez. Noski zaintzaile lanetan edo zaintzaile profesionalen lan baldintza duinak bermatzea, erantzunkidetasunaren gaia, elkarlana ez da aski sentitu behar dugu zaintza lanetan erantzunkizuna dugula guztiok, eta honetan leno etorri horretik esate denunez, behi bat ere gizonezkoi. Gizonezkoek ere duten erantzunkizuna ere arlo honetan, ez? Erantzunkidetasuna pertsona bezala, norbanako bezala, eta erantzunkidetasuna ere komunitate bezala, gure herrikideen zaintza lanetan ere aritzeko, ez? Eta horrek gudioa eskatzen du komunitatearen implikazioa, eta nahiko genuke ere, eta ari gea, ez? Implikazio hori, parte hartze hori bideratu dezakeen proiektu bat ere lantzen, hori izango da ere, ez? Lanketa guzti honek utziko duen zerbait importantean, nola egituratzen dugun ere zaintza komunitario hori, eta batez ere koordinazioa. Koordinazio horretan aritzen diren guztien artean, izan zerbitzuen artean, baina izan zerbitzuak eta koordinazioen artean, eta dudik gabe guzti horrek eskatzen du gure gizarte zerbitzuak, gizarte langileen papera indartzea eta horretan guztian gizarte zerbitzuek duten ahalmen hori eta niretzako hitza da ahalduntzea ez guzti honetan gure gizarte langileak ahalduntzea. Eta askotan atera da beste gai bat, hori ez dago gure esku bakarrik, baina zu importantea da tokiko ekosistemak eraldatu nahi baditugu ere gaur egun marko kompetentzialak ere errebisatzen. Iztekit sortuko da, baina baita ere errebisatzea. Azkenean eremu honetan esan dugu bezala oso zabala da, eremu honetan eskumenen arkitektura honetan asko dira udalaz gain ere beste erakundek dituzten kompetentziak, eta horrek eskatzen du tokian toki egiten ari garen eztabaidaz gain ere beste marko batzuetan, beste erakunde batzuetan ere horri heltzea benetan zerbitzu integral eta oso bat eskaini nahi badugu herrietatik. Horiek gakoak oso importanteak, mahai gainean direnak, horren atzean dagoena asko da, eta injustu gako horietan zentratzeko gako horien atzean dauden ñabardura guztietaz hitz egiteko, zehaztasunetara jotzeko ikustea genuen nolabait beharrezkoa zela prozedura metodologikoa aldatzea eta osatu genituen, ez gero Maiderrek esplikatuko du talde operatiboak ditu izan dieguna, zerbitzuekin, gizarte zerbitzuekin, komunitatearekin, zaintza darruten personekin, hain justu gako guzti horietan sakontzeko eta edukiak emateko, ez? Alegia ikusteko gaur egungo eredua zertan eraldatu beharko genukeen, eta zertan eraldatu beharko genukeen bukatuko du bide horri baten, ez? Alegia, Bauzurrien zaintza eredu berri bat
implementatzeko eskatzen dizkigun urratsak eta egin beharra jasoko dituen bide horria. Eta beraz, bigarren fase honen amaieran izango genuke bide hori, nahiko genukena datorren urtetik aurrera, da emeki eta pixkanaka martxan jarri. Guzti hau ikuste denu momentua zela ere kaleratzeko, importantea zela eduki guzti hauek herritarrekin, baita zaintzaren lanean ari diren guztiekin partekatzea, eta horretarako antolatu dugu azaroaren 19an zaintza azoka deitu diogun eguna. Pertsonak ardatz, zaintzak eraldatzen lelopean. Egun horretan, hitz egingo dugu hain zuzen ere zer den ekosistema bat, nortzuk parte hartzen dugun edo parte hartuko dugun usubeko ekosistema berri horretan, bakoitzak ze zeregin eta funtzio ditugun, gizarte zerbitzuen rolaz eta garrantziaz jardungo dugu, eta baita ere epe motzean guzti honen barruan martxan jarriko diren ere proiektuak bertatik bertara ezagutzeko aukera ere izango dugu, izan txirikorda eta izan batia eraikitzen ari den zaintzadunen etxebizitza. Eta guzti hori gutxi ez, baina ikusten genuen ere gure buruak formatzen jarraitu behar degula, datorkigun erronka implementazioari begira erronka handi bada, eta importantea dela ere zaintzak feminismotik nola definitzen, nola aztertzen, zer proposamen egiten diren mahai gainean ere ikastea, esan duen bezala gure buruak formatzea, proposamen horiek ezagutzea, eta eraldaketa bide honetan ere hori ezinbestekotzat jotzen dugu, eta beraz ere hurrengo aste eta hilabetetarako ere hitzaldi ziklo bat antolatu dugu helburu